dugu, badagoela zer ikertu gure erkidego autonomoari dagokionez. Zehazki aipatzen dira bi kontratu jaurlaritzak egin dituenak, bat da ETS-ek egindakoa Ermuko tren saihesbidea eraikitzeko 25 milioiko kontratu bat da, 2012koa, eta beste bat ura agentziak kontratatutakoa 2015ean Mundakako itsasadarreko kolektorearen zati bat egiteko 16 milioiko kontratu bat. Eta beraz, EH Bildutik eskatu dugu informazioa jaurlaritzari, jakin nahi dugulako batez ere zenbat enpresa aurkeztu diren eta ze enpresa. Ikusteko ea G7 taldeko enpresa horiek ere taldeka aurkeztu ziren lizitazio horietara. Eta badago beste kasu bat nahiko esanguratsua iruditzen zaiguna, ez dena agertzen txosten horretan, ze txostenean CNMC-ek azpimarratzen du ez dela exhaustiboa ematen duen zerrenda, baina iruditu zaigu oso azpimarragarria Euskal Y-koan eman diren kontratazioak, Gipuzkoako tartea dakizuenez jaurlaritzak egiten ditu lizitazioak, eta Bergara eta Astigarraga bitarteko 17 lizitazio horietatik 15 joan dira G7 honetako enpresetara. Eta beraz, informazioa eskatu diogu jaurlaritzari eta galdetu diogu batez ere ea kasualitatea iruditzen ote zaion, ezta? Eta esatea baita ere, 204 milioi horiek ematen duela asko, baina konparatzen baldin bada Euskal Y-koan lizitatu diren milioi kopuruekin, esan behar da 15 tarte horietan 1.500 milioi batzen duten lizitazioak eraman dituztela zazpitalde hauek, eta da pixka bat ikusteko zer nolako uskeria den gure ustez talde hauentzat 204 milioiko isun bat, eta uste dugu jaurlaritzak gehiago, sakonkiago aztertu beharko lukeela.